Otxen dubiet etxarriko udaletxeti. Eta esan dubiet ez dola errataik. Kartela ongi dola. Karo, martxuko eta otxaileko bakarrizketak die bakarrizketa disuasoiuek. Bestela, apirile, ni bakarrik, etxarrik eten hau kolapsatu. Sarrera salmenta kolapsatuik, taberna kolapsatuik, bueno. Gaina, bueno, iruditzen dakit ongi jende hasi berriai aukerak ematie. Anagoitea, katana, urrengo hastien. Eta bestie, ni, hiru aldiz ni. Ez nekien Fermin Muguruza bakarrizketan mundu ben hasik zola. Tira, bakarrizketa, bizie da bakarrizketa. Beie, ez nekien stand-upan munduan barnen hasik zola. Stand-upa, Mirari Martiarenak eta Idoia Torregaraik asmatutako kontzeptue. Azpeitiarrak eta azkoitiarrak hainbeste eskertzen debiena. Stand-upa bierrien. Bueno, ongi etorri, Fermin.